nizeldaketan zer gertatuko. Bai, zu idatzi zazu gaur dakizunetikan, gero, behira. Dalaxe, egin esfortzu hau, guraso gaztenentzako, irakasle gaztenentzako, gure generazioaren testimonio bat bezala, nire interpretaziotikan, asko ez dira ados egongo, esate dituten gauzakin, baina badakit beste batzuk pentsat ados gaudela. Hortikan idatziet, esan ez bezala, guk zehingo ginoke, oain, 20-25 urte izango gari. Eta berriz, ikastola sartuko gari, gutxu gara bera nuen ginoken eziketa planteatzeko. Horre ze horretan idatzita. Eta, azte nahiz egiten historia pixkat. Histori nahiko gogorra izan du ikastola. Esaten den nola, gogorrena izan zan, seguruena, 80ean Buesaren legea. Non ikastola izan ziren. Izan behar dezue pribatu edo publiko. Baina pribatu edo publiko hori nik esangoen nola da. Eta hor duen, zatitu inginen ikastolan, ia erdi-zerdi. Zarozko ikastolan, 300 gurasok esan zuen ikastola bezala segiko dugu. Eta 200 gurasok esan zuen publiko bihurtuko. Eta hori izan zen neharriteko garaiak izan ziren. Hondikan ez daude ziaro sendatuta zabiaiek. Eta gero esaten da baita ere nola Madriko gobernuak legen atzetik jarri dizkigun mugak. Gure unbiek nola edukatu behar ditugun euskaldunak Madriden esaten digute. Hori, behin ez dut hori. Nolaz. Eta jartzen ditut, lege horietan 6 lege dauzkagu, azkenikoa da lomce famoso hau, han beti gogoratze behar. Haizu, hau, Madriden erabakitzen da, zuek ez. Eta igual esaten dut, gauza batzutan erdila erabakiko zuen, baina beste erdila Madriden erabakiko du. Eta zuen umia erakutsi beharko jozue, hau, nola dian korte espainolak, nola dian bandera espainola, nola dian zea espainolak, eta nola dian zer. Olaxe bat, eta hori buskatzez dugu bitartian, euskaldunok ezin dugu ezi, gure aurrak ezin ditugu ezi, gure ikuspegitik, euskaldun ikuspegi batetik, eta eskubide osoa daukagu hori egiteko munduko nazio guztiak bezala. Baina hor, hondikan gaude egiteko gauza. Gero esaten den nola ikastolak bere onena eman duenean, gauza txarrasko gertatu ikastoletan. Baina onena eman duenean izan da gauza zoragarri bat. Herri honekin duen inbertsio importanteena kultur mailan ikastolak izan dira da. Inbertsio importanteena. Luzaroa begira, gauza importanteena indeuna da, eskola sare bat lortu, non gure aurrak han egunero hartuko guen modu berezi bat ezitzekoa. Eta gero aipatzen dut ikastolak jarraitzen baue izaten, oharain arte ikuste zaioen, 3 elementutan luzaroko bizitza daukatela. Eta bada euskalduntasuna, hori ez pentsatu ere nahi ikastolik ez badego, nola goinaken euskaldunak, Euskal Herrian, gure hizkuntzakin, gure kulturakin hori beraz. Bigarrena da, herrikoitasuna, herritarrak sortu zutelako ikastola, herrikoia da. Ez da guiti bera sortu den, ez da bateko sortu den eskola, hola behar izan ditugu gauza. Eta hori notatu itea, orain dikan notatzen da gauza asko. Eta hirugarrena da, gestioa nahiko horizontala. Gestioa nahiko horizontala. Bere arrisku guztiakin, beti jotzen dugu goitikan egitea gauzak, baina orain dikan nahiko malgua da ikastolen zer. Nahi dunak guzti ikastolen mogimentuan badukanon guzti. Ez daude bekauta, edo ez da goiti bera zertzen. Mogimentu hola jaio zalako, orain dikan konservatzen ditu. Eta gero gauza asko daude, hasierako asmo demokratikoa jai, gumiaketan eskarako, mutilaketan eskarena batea, eta barta. Euskalduntasuna esan dugu, Euskal Herria hartzea osotasunean, da gauza asko inditu ikastola. Hor, hori. Baina, egitetan reflexio importanteena niretzako da, honeaino etorri geha, eta pasaitugu 40-50 urte, umiak ezitzen, Euskalduntasunean da bat. Baina, oain, ia, gu konturatu gabe, ia, mundua aldatuta dago. Eta guk, ia ez dakau nahiko gure aurrian dauen umeaiek Euskalduntasunean bakarrikan ezitzea. Oain, ikastolak leiho iriki
eta begiratu behar duen mundura. Hori tokatzen zaio, ezin ja umiak segi bakarrikan euskal behar gendun denbora hori. Eta ondo aprobetsatu dugu. Hainbat gezur eta hainbat sineste oker, kendu behar izan ditugu gainetikan urte hauetan, pentsatu arazi digutelako gu ginala ez dakitze eta bat ginala zer, eta ez dakitze. Zilborrai begira gendela, eitxila ginala euskalunak, baua ginala, basarretar batzuk baina ez du esaten horako zer, baina ginala ez dakit atzeratu bat. Oie dana superatu ditugu, edo bidean gaude. Baina guain da bau beste erretu izugarri. Lehio irikitzen dut eta ikusten dut mundua, eta esaten dut, txokuna da mundua. Eta ume hauek bizikoia mundu hortan. Eta orduan daukagu ardura izugarria aurroiei esateko, alde batetekan, ze mundutan gutxigora biziko dian, eta nola ikusten deun guk, atik ez dakit horren txikitaria, baina guk nola ikusten deun mundu horre, jun leikela alde batea edo bestea, eta noa jutia komeni zaigun mundu hori, nahi bada, pake pixkate mundu hori. Eta ez, guazen bezala, zulora danok, biotak eo gerra genioki, biotak eo miseria, gose, emigrazio, eta gaitzak, eta egiten dek liburuan, zer bat, segilkapen bat, ze peligroa dauden munduan. Behitzezu naturara peligroz beteta dago. Itxasua zorratu dugu, lurra kimikaz bete dugu, txoia jundia, arre da jutu dana idea zen. Juten bazia kulturala herri txikiak girena desagertzen dira, hizkuntza txikiak desagertzen dira. Dana da goitikan, handiak dituen gauzak, eredua datorrena mundutikan, da esperantza gutxikoa. Eta hor biziko dira gure ume hauek. Eta orduan, hasi behar dut, behai gauza hauek. Gero ikusi detena da, urte hauetan, irakasleen mota bat, edo guraso mota bat, bada, bere aurra liburuz, zegiten dana, konprometitzen edo arduratzen dana. Baina nik uste hor fallo handi bat daula. Irakasle batek ezin du aurrari begira bakarrikan. Aurra eta gizartea kide ditu kontra. Eta aztutzen bau gizartea, ez da bilando. Ezik eta hori, ez da ondo. Orduan esaten detena da, irakasleak euki behar ditula bi plano buruan beti, ume baten aurrian edo ume batzun aurrian jartzen den momentutik, euki behar du begirada bat. Umiakin, gaur dan umien, eta beste begirada bat gizartea. Eta gizartea albau gainez interpretatuz etorkizuneko gizartea datorrena gizartea. Orduan hori dibujo baten ditez, liburuan, Madrid pintoriak pintatuzun arrautz bat. Pintoria zion iserita arrautza pintatzen du, dan bezala mailan dago arrautza. Eta kuadroan pintatzen du arrautza. Baina beste kuadro batian pintatzen du usoa egan. Esanaz bezala, arrautza, bai, kontenaki. Baina baita ere datorrena usoa izango dena iguali da.